Kaixo, arratsaldeon. Ongi etorri. Eli, zu noiz izara musikoterapeuta eta zergatik hasi zinen, terapia mota hau egiten? Bueno, indala 10 urte hola hasi nintzen, ze eukinon, nire osasun arazo potolo bat eukinuen, eta utzi ninduen lur jota bai fizikoki, eta fizikoki arazo potolo bat ektugunan ere mentalki ez gari oso osasuntxu egoten, ezta? Orduan, hasi nintzeni musikarekin lanean, egia da musika nire bizitzan beti izan dela parte, nire aitak ni txikien nintzenean gitarrako klaseak ematen zituen etxean, eta ni legazpikoa naiz, rondaia badago, rondaian beti parte, zuzendari naiz orain, eta orduan esan, nahi musikak lagundu dit hemen zulontatik ateatzen, eta zer egin dezaken nik beste jendei laguntzeko. Eta ingenieria naiz, utzi nioen ingenieritza, lana utzi nuen, musikoterapia ikasi nuen, eta estudio bat montatu nuen, eta hortan nabil, bai musikoterapiako saioak ematen, eta gitarra esperimentala ematen taldeka. Eli, agian azalduko diguzu zer den musikaterapia? Zuek ere eman dezuen sarrera itzela izan da, horrek asko, konexio asko daukan nik egiten dudan horrekin edo guk egiten dugun horrekin, ez? Orduan, musikoterapia berak ez izenak esten duen bezala, musika erraminta gisa erabiltzen duen terapia da. Bai musika eta baita bere harmonia, erritmoa, soinuak, melodia, ez? Hori dena. Eta horrekin hori ukita oinarri bezala, saiatzen geana da, pertsonara iristen, berak dituen beharroiei erantzuna eman nahian. Eta noiz erabiltzen da, noiz da momentua terapia erabiltzeko? Ez dago bizitzan momentu egokirik ala desegokirik, ez da? Beti landu daiteke, bai txikia garenetik eta zahartzerora arte da, beharra aurkitzen degunan. Hemen ikusten dituzue, nire musikoterapia taldeko ume batzuk, eta hor lantzen deguna da koordinazioa, jokoa, sormena, eta etiketarik gabeko uneak dira, ez dago ez ondo, ez gaizki, espresioari uzten diogu lekua, eta hori gertatu daitekena bai txikitatik, handi zahartzerora arte, ez? Mugimendua lantzen dugu, ez dakit, denetarik, bai fiziko eta bai mentalki. Eli, irudiak ikusten ari gara eta argi dago umek ongi pasatzen dutela, hortan ez dago zalantzarik, baina nola sentitzen dira, nola erantzuten dute? Beraien dako, ikusi ez jolasten daudela, ze umeen dako garrantzitsuena da jokoa. Beraien joko bidez komunikatzen dira. Eta jokoen bidez lortzen duguna da, beraien artean komunikatzea. Batzuetan ume batzuk ez daukete ahalmen hori ausartzeko gauzak egiten. Orduan izaten da musika objektu intermediario bat bezala, ez? Adibidez, zer abesti nahiko zenuke entzun? Eta ez dizu, hau, baina igual da bera aurkezteko modu bat, eta ikusten duenean beste laguntxoek abesti hori, normalean, onartzen dutela eta azten direla zerbait egiten abesti horrekin, itzela da ikustea ume horren aurpegia ze ondo, ni ere taldearen parte naiz, ez? Azkenengo izaki sozialak gara jaiotzen garenetik, eta importantea da, gure elkarbizitza harremanetan oinarritzea eta harreman horiek sendotu eta sanoak izatea. Eta musikak guregan ze eragiten du, eta eragin hori urteen poderioz aldatzen joaten da? Hori galdera potoloa da, bai. Musikak, nola esango nizuke nik. Guregan daukan eragina aldatzen joaten da, ze gu aldatu egiten gara, ez da? Gu azkenen gure identitatea, baitanek esango du betogo, baina urteen poderioz gure ahalmenak ere aldatu egiten dira, hasieran joten dira, handitzen, iristen da momentu bat gure ahalmenak zahartzora goazenean, txikitzen edo kalitatea galtzen hasten gehala hori, ez? Orduan, pasatzen dugu adibidez gure bizitzatik, sormenetik, hor suntsitze edo, oksidatze puntu horretara, ez da? Eta sormen hori bizirik irautea, bizitzaren momentu guztietan oso importantea da, ez? Batez ere hori, zerbait, kalitatzezko zerbait, galtzen ari denean, hau egiteko gai naiz. Eta oso importantea denuke esatea musikoterapia egiteko ez dela musika tresnarik jakin behar jotzen. Musika gustokoa izatearekin nahikoa da, ze batzutan, etotzen zezuzke, nik ez dakitu zer jotzen. Joan daiteke musikoterapia, bai, noski baietz. Eli, eta zuk hemen orain esan dezu ez, pixka bat, identidade hori ez, edo zahartzaro edo helduarora balimagoaz, hor, helduaroan onura gehiago ditu musikoterapiak? Nik esango nuke
hor kognitibo arazoak eta fisiko arazoak asaltzen diren heinean, hor hitzak bere boteroa galtzen hasten da, ezta? Ze normalen igual ez dira gai, espresioa emateko edo zer behar duten azaltzeko. Orduan, kasu horretan, musika heltzen da, ze zuk adibidez, Alzheimerra dauken pertsona bati jartzen diozu, bere gustoko abesti bat edo bere ez dakit edo mexikanak diela, txikitixak diela eta baliteke dantzan hastea eta gaina hitza galtzen doan moduan hitza mantentzea. Orduan, errehabilitazio modura, fisikoki adibidez ere igual ez dokete almen asko eskuekin zerbait egiteko, ez? Baina adibidez, kaskabel batzuk edo jarri daitezke eskumuturretan edo maraka txiki batzuk, pixurik ez duten gauzak, ez? Eta beraiek zerbait sortze hori, botere hori, ez? Nik asko sinisten dut boterearen sormenean, sormenearen boterean, eta baita taldeko dinamikatan ere, ez? Isladatu egiten dira, eta ikusten dutenean, neo gertatzen zait, berari ere, baina ez da gertatzen, hemen gaude, konpartitu dezakegu, eta espresio modua musika izatea, batzutan hitzik behar ez den momentu hori magikoa izaten da. Eli Gordoa, musikoterapeuta, benetan konbentzitu gaituzu, eskerrik asko benetan gaur gurekin izatearren, eta orain 2 lagun agurtu behar ditugu, beraz, leku utziko dugu. Eskerrik asko, Eli! Eskerrik asko! Muxu bat!